Eta hau da betiko debate universala. Lagunen artean, neska eta mutilen artean egon liteken rollorik liatu gaitezke lagunekin. Aterpetxan hortaz ere aritu zineten. Zapatu baten, taberna baten, ikusten bauzun neska bat eta mutil bat berbetan, eskia zautzen. Hori uste inorek ez dula pentsatzen gaizki, osea, nahi zut esan ez da gaizki edo ondo baizik eta zerbait gehiagoa joangoanik. Zera, gero dana pentsatzeu birali batzen. Azkenian... Kuadriako... Dana pentsatzeu, baina gehiagoa pentsatzeu, igual ez, baina hasieran dana pentsatzeu, birali. Nik ez. Taberna batean, normalean, igual zapatu batean lagunekin bazaude eta mutil batek etortzen bada, normalen ez da bakarrik laguna izateko, Normalean. Segun zegoera, juerga baten da, klasean edo bestera, juerga baten, bueno, denetatik do, ez? Denetatik do. Juerga baten ezberdina da. Eta gero buelta ematen dena eta ospaite dena, eta bestia ilusioekin da, ez ligatinekin, pasatzea ere, ez? Baita, kontrakoare bai. Neska eta mutil bat, lasa hitzeitea duke, ozein temataz, lagunak izan da. Igual lagun bat daukezu eta azkenian lagun horrekin denbora asko pasatze baldin mazu edo gauza asko elkarbanatze baituzu behakin, azkenian o konfusio bat dao eta ustezu beste zerbait gehiago daola eta gero ez dao, edo benetan zerbait gertatzen daka, osea, ez dakit. Ba, nire ustez ez. Nire ustez lagune baldin bada lagunera eta punto. Eta zara inoiz enroiatu kuadriako batekin adibidez? Ez, zazpi mutilidea, así que... Zazpi mutilen artean, Aitor, zazpi mutilen artean. Hace festa, Hace festa, baina hasi ezkero baina. Pensa, gu 25 gara, Bueno, denak gazta pistolak. Dena saltxitxak. Denak. Ez da bat ere libratzen. Argoitzek esan du bideo ikusten ari ginen bitartean, jo, ze esaten ari naizen ere ez dakit. Ja, enago batzen. Lagun batek, neska batek eta mutil batek lagunak izan da, badaukate liatzea edo ez? Ba, nahi ezkero, bai, ez? Ez dakit, erlazio danetari dazkau, ez? Eta gaina gero eta erlazio gehiago agertzen dira, ez? Eta, bueno, eta dijoazten gauza bezala, pues egozen gauza, normal iruditzen zaila gaur egun. Esaio zuen arari, berak uste du ez ez. Lagunen artean laguntasuna eta bale, badazpada. Bai, normalena bai, ez, baina? Lagune da eta listo. Baina igual denborakin... Bueno, hoi bai, baina... Ni kuadrian bazkat bi urtetatik ezautzaia dauen pareja dira. Begira, hoiek. Jaio zianetik ezautzaia. Ze isilik dagoen gaur txurru ez da? Honi gustatzen zaionarekin hemen gerra ematea eta... Bota lasai orain, lagunen artean... Ez, nik uste dut lagunen artean... Osea, nik lagun asko ditut behai, da be... Liaunaz lagunek behai. Ba, nik eta nire kuadriako... Nik eta nire kuadriako asko. Da, uste dut kuadri askotan pasatzen da hori. Txurruta, zu baduzu hola lista bat? Ligoteoen lista bat? Ez dut aion kabituko. Ligoteoen lista bat, ia, apuntatzen duzun. Ez, zenbatekin Nik ez daguten dozeinekin, bez, Zenbatekin liatu zaren edo... Ez, nik momentu segonaz pareja auki bat ola, bueno, pareja. Ez, rollo ez serisuak. gai pareja eta zitzeiten. Ez, baina bat auki dut, baina lagunak asko.